Kaixo, Asier Azpiroz naiz, eta, nire proiektu hemenerako lan txikitsu hau aurkeztu nahi dizuet. Hiru tutoretzako klasetan burutuko den proiektu bat izango da, eta izenburu izango da, atzeak erakusten du nola dantzatu aurrea. Euskarazko esaldi adiera zahar hori jarraituz, pixka bat egingo duguna da, azken 15 egunetan edo iraganean gure sare sozialen erabilatzen izan den aztertu, ondoren horrek etorkizunean bere eragina izan dezan, edo hausnarketa horrek gero etorkizunean jarraipena izan dezan, horti datorre atzeak erakusten du nola dantzatu aurrea. Eta, sinpleki izango da, lehenengo klasean proiektuaren aurkezpena izango da pixka bat, esplikatuko zaio ikaslei, azken 15 egunetan, denbora muga bat jartzeagatik, gure sare sozialen erabilera zein izan den aztertuko dugula. Beraz, datu bilketa bat egin beharko dugu, hasteko zein diren gure sare sozialak aztertuz, zenbat argazki publikatu ditugun ikusiz, zen komentario egin ditugun, zenbat atsegin dut sakatu ditugun, eta dana delakoa. Adibide moduan ikusteko, hemen genuke nire sare sozial bat, eta sinpleki aztertuko genuke ze argazki publikatu ditugun, ze partekatu dugun, eta bar. Behin hori egin da eta informazio hori aterata, informazio horri tripak atera izango da bigarren helburua. Hortarako, galdera sorta bat prestatu dut, pixka bat gida moduan lagungarra izateko ikasleentzat, gutxora hau izango litzateke, horre Word dokumentu da, ikasle beraiek landu beharko dutena, eta pixka bat gauza desberdinak lantzen dira dokumentu hortan, 6 puntu jarri ditu nik, lehenengoa izango litzake jakitea ze sare sozial erabiltzen dituen ikasle bakoitzak, gehien bat, ze maiztasunekin eta eguneko ze momentutan erabiltzen dituen, da pixka bat ikusteko gure jarduna egunean zehar zen izango den, eta gero pixka bat ja espezifikoago joanez, zenbat argazki publikatu dituen azkenen 15 egunetan, argazki bakoitzaren helburua zein izan den, beste gabe zerbait komunikatzea, ala ni hemen nago esatea, ala paisaia bat izan den, ala sorkuntza erabilerutako zerbait izan den, pixka bat helburu hortatik abiatuta ikusteko zein den benetan guk sare sozialei ze erabilera ematen diegu. Eta bestetik, gure argazkiak eta publikazioak ikusteaz gain, pixka bat atsegindutak, komentarioak eta zein izan diren, eta ze personei egin dizkiedan ikustea. Eta azkeneko puntua, segarrena izango litzateke, pixka bat estereotipokoak, grosso modo esate zaio bezala, azalduko dizkie, pixka bat esanez, mutila normalean taldeko argazkiak, edo kuadrilakoak, edo kiroleko argazkiak igotzen dituela, eta neskak gehiago, beraien gorputza saltzera bereotako argazkiak, eta pixka bat dokumentu honen bidez, aurretiaz bildutako informazioari tripakatako izkiote, eta gero bukatzeko, nik egin dudan trazako bideotxo bat egin beharko dute, beraien hausnarketa horiek azaltzen. Eta hori izango da, 3 klasetan burutuko dugun proiektua. Mila esker, eta agur.